Daniel López eta marrazkiak Alda artistek egin ditu. Ipuin honek modu askotara egin dekioke hasiera. Baina ez da bazen behin. Halako batean duela urte asko. Bezalako libura bezala hasiko. Baizik eta liburu honi hasiera emateko oso garrantzitsua da. Begiak ixtea, arnastea eta ipuinari hasiera eman aurretik zure momentu kutxunena, gustokoena, zoriontsuen zinen momentu hori burura ekartzea. Momentu hori aurkitutakoan, has genezake ipuinarekin. Izan ere, oda bulldog, eta berak dauzka momentu on guztiak. Esan bezala bere izena bulldog da. Eta bera dauzka bere ontzitxoetan jasota momentu politenak, hortzadarrik ederrena, besarkadi goxoena. Eta gehien gustatzen zaiona da momentu kutxun horien guztiak ontzitxoetan hartzea eta jasota edukitza betirako. Bere kolekzioa oso ondia da. Eta ikaragarri gustatzen zaio bere aulkitxoan eseri eta jasota dituen oroitzapen guztiak ikustea. Goiz batean, momentu goxoak biltzen zebilenean, Elu aurkitu zuen. Elu ez da bulldog bezalakoa. Elu oso neska mugitua da, oso alaia. Eta galdetu zion, zertzabiltza? Eta bulldogek esplikatu zion, aizala bere momentu kutxuna jasotzen. Eta Elu galdetu zion, ea posible zuen berarekin joatea. Eta noski, goazen, erantzun zion. Bulldog momentu kutxun guztia biltzen zebilen. Tximeleta ederrena, adibidez hemen. Betirako, Elu aldiz, zebilen margoekin jolasten. Elurret ondarretako gazteluak eraikitzen, uraren ondoan olatua etorri eta birrintzen zuen arte. Gizarekin jolaste zen euria egiten zuenean. Eta izugarri ondo pasatzen zuen ikusten nola berak sortutakoa desagertzen zen. Bulldogek ez zuen ulertzen. Elu superpozik zebilen bere jolasean, baina bere jolas guztia puskat egiten ziren eta desagertu, eta bulldogek denak jaso nahi izate zituen. Eta galdetzen zion, ea zergatik zegoen beti hain pozik, berak egiten zuen guztia puskat egiten zen. Bulldogek kontatu zion denak jasota zituela etxean. Eta orduan galdetu zion ea altzuen jun bere kolekzio guztia ikustea, bere momentu goxoak ea zeintzu ziren ezagutzera. Eta halako batean bulldogek esan zion, baietz etortzeko berarekin. Bulldog eseri zen bere eserlekuan, baina Elu dena ikutzen hasi zen. Eta bulldog pixka bat urduri jarri zen, beldurra baitzuen, denak puskatuko ote zitzaizkion. Eta halako batean gertatu zen. Jasota zituen oroitzapen guztiak apurtu ziren, eta denek ihes egin zuten. Baina oroitzapenak beraien inguruan bueltaka hasi ziren, eta posible izan zuten oroitzapen horiek guztiak berriro bizitzea, eta gogoraraztea. Orduan, apurtzen zen ontzi bakoitzarekin oroitzapen berri batetaz gogoratzen ziren. Orduan ezagutu zituzten, ikusi zituzten oroitzapenak, adibidez txakurra nola zebilen parkean jolasean, Erromako zubian nola ikusi zuten, aiton amona batzuk banku batean,
Bulldogek orduan ulertu zuen, garrantzitsuena ez zela momentu guztia jasotzea, baizik eta benetan bizitzea. Eta hala bazan, edo ez bazan, sar dadila kalabazan, eta goxo-goxo jaso dezagun ipuin ederra gure buruan.